Berriz ere, bigarren aldiz, biltzen gara areto honetan, logela, bueno, egongela bailitzan, zinema hitz egiteko, zinema eta ideien artean, espazio horretan dauden gauzak mai gainean jartzeko. Gaur goizean, hau ez da izango lehenengo saioa, baizik eta bigarrena, gaur goizean filosofia fakultatean bildu gara irakasle batzuekin, Fito Rodriguez hemen daukaguna, edo Aitor Merino zinemagilekin, zinema eta giza eskubideak aztertzeko, eta orain berriz zinema eta biografiaren arteko harremanak, traizioak, gaizki ulertuak eta bar eztabaidatzeko zuekin. Berriz nahi dugulako hau solasaldia izatea, hasieran gure artean, gure lauron artean, baina zuekin ere bai. Hau zinema hasieratik pentsatu genuen bi arau izango zituela, lehenengoa hitzak protagonismoa izango dula. Beraz, irudirik ez, klipik ez, powerpointik ez. Bigarrena, publikoaren parte hartzea eta bertako jendearekin egitea. Eskertu nahi dizuet presentzia, baita gure gonbidatuei ere, oraintxe aurkeztuko ditudanak. Baita ere eskerrak eman, noski San Telmo Museoari, toki hau usteagatik, Euskal Herriko Unibertsitateak ere antolatzen du ziklo hau, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, Eusko Filmotekarekin, Zinemaldiarekin, Donostia 2016 egitasmoarekin, iaia publiko, jendea edo islari erakunde beste ditugu hemen. Hala ere, zinema da gure hemen biltzen gaituena, eta zinema hitz egiteko, hasteko gonbidatu dugu Kristina Lasa irakaslea, bera estetika irakasten du, eta pentsamenduaren historia, filosofia eta hezkuntza zientzien fakultatea hemen Ibaetan, agian aurkezpenak utxalak izango dira, agian elkar ezagutzen dugu honezkero, baina agian ez, beraz, erritualarekin kumplituko dugu. Berak, bere tesi doktorala idatzi zuen Denis Diderot filosofo frantziarrei buruz, eta idazketa zuen nolabait objektu nagusia. Idazketan ere aritzen da Euskal Idazle Elkartearen baitan, bere zuzendaritza batzordikadea delako. Baina batez ere, bere interesguneak dira artea, batez ere nire ustez ez arte plastikoak, okerez banago, baizik eta arte narratiboak, musika eta literatura, eta arte horien eta filosofiaren artekoak. Eta lankideak gara, biok zailberekoak garelako. Ondoan, aski gure artean ezaguna den Arkaitzkano dugu, Arkaitzkano gurekin izan egon nahi genuen, hain zuzen ere, iaz, eta ezin izan zuen, baina aurten bai, hementxe zaitugu, eta noski, twist bere eleberriaz ezaguna da gure artean, baina bere ibilbidea luzea eta oparoa da, novelak idatzi ditu Beluna Jazz hasieratik, eta gero Paseia Blues, Belarraren Ahoa, Neguko Zirkua ipuin bilduma da, okerez banago, eta aski Durangorako ondobidean aurkeztuko du narrazio liburu berri bat. Oraindik izenburua ez duena, edo aipatuko ez duena, ez dakit. Hala ere, zinemaz eta biografiaz, eta noski, twist modu batean biografia da, biografia korala edo garai baten isla eta retrato korala.
baina saiogintzan ere zinemaz idatzi du, zinea eta literatura begiaren ajeak liburuarekin. Poesia, aur eta gazten literatura ere jorratu izan du. Eta azkenik nire ondoan Danele Sarriugarte Elgoibartarra dugu, bai. Eta bera itzulpengintza eta interpretazioan lizentziatua da gure unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta literatura konparatuko masterra egin berria du Bartzelonan. New Yorketik etorri berria, hortaz hitz egingo dugu, espero. Eta nik ezagutu nun Danele Elearezi blogari esker, han lan itzela egin duzuelako, beste batzuekin batera, baina han egon zen Danele. Eta hortik gutxira erraiak argitaratu zuen, arrakasta importante batekin, ez da. Geroztik, edabide batzuekin lan egin du, kolaboratzen du Berrian, Argian ere bai, Euskadi Irratian, Itzen Uberanen ere bai, Garan ere bai, eta berriz ere, Durangorako aurten zerbait berriarekin datorkigu, eta honek bai badu izenburua. Hain zuzen ere David Foster Wallace-en sekula gehiago egingo ez dudan gauza ustez dibertigarri bat saiakera edo artikulu bai dira pieza laburrak eta entseilu kronika moduko pieza fikzio ez direnak liburu batean bilduta eta pasa zaiten argitara eramango direnak. Bueno, hala ere, zuek biok, donostiarrak izanik, galdetu nahi nizuen zinemaldiarekiko zuen lotura azazteko, denoi izan ere. Badakit, belaunaldi ezberdineko jendea bildu garela hemen, zinemaldiak ukitu gaitu modu batean ala bestean, edo ez, zuentzat nolakoa da zinemaldiarekiko harreman hori? Hasiko naiz ni? Bai. Bani konturatu naiz, kanpoan hizketan, gure artean hizketan egon geanean, belaunaldi diferenteaz izateaz aparte, badagoela beste datu autobiografiko bat, nire kasuan distantzia markatzen duena. Ni diktadurapean jaio nintzen. Horrekin esan nahi dut, zinemaldiaren aurretik festivala zion, nekin zertzen. Festivala beste gauza asko bezala, Franco hil ondoren deskubritu nuen. Izan, Franco hil eta urrengo urteko edizioa, 1976ko edizioa, estraineko edizioa, Franco hil ondoren, nik orduantxe 18 urte nituen. 18 urtetik gorako entzako pelikulak ikusteko aukera, hortaz. Baina festivala. Eta urte hartako edizioa, akorratzen naiz, markatuta gehiatu zala, markatu zutela aldaketak politikan, gizartean, kulturan, aldaketak aldarrikatzen zituzten mugimenduek. Orduan, zinemaldia ere etzan libratu, ez? Mugimendu horretaz, eta justu urte lehenengo edizio horretan, 1976ko edizio horretarako, nienteatu kasi ez, baina gero bai. Txabarriren El desencanto, panerotarren historia kontatzen du filma, hori... Biografia bat, familia baten biografia, ez zuzen. Por cierto, ez oso egokila gure gairako, baina programauta zeon, baina orduan txe kultur inguruko zenbait pertsonalidade importantek, atea zuten manifestu bat, precisamente festivalak zeukielako kutsu frankista hori, eta gero batez ere zentsura frankistaren kontra, ez da? Eta kutsu hori ezabatu nahian, manifestu bat publikatu zuten. Eta pelikularen produktorea zana, Elias Kerejetar,
manifestu horrekin bat itxeko erretiratu intzun. Programaziotik, El Desencanto. Baina berialaxe etorri zan arte ensaioko areto txiki batea Pekino Kasinora, ezta? Etorri ere erretiratua izan zeneko plus horrekin guretzat, barkatu. Guretzat plusa zana, ez? Erretiratu, ba, guazen ikustea, ezta? Bueno, ni pelikula hura goratzen dut, El Desencanto goratzen dut. Estraine baldiz entzuten nun horrela itziken, familiaren baitako kontuak horrela tratatzen, aitiaz nola itziken duten hor, amari lepoatzen dizkiotenak, entzun gabeko gauzak ziren, imaginatu ezinak. Bestalde, familia baten gainbera, ama baten, ama ez, emakume baten desenkantua, iruditzen zait hori dela, emakume baten desenkantua eta hiru seme nora ezean. Baina nola itzitzen zuten, ez? Argumentuak, erreferentziak sartzen zituzten, entzun gabeko famili baten barruko kontua ziren pantailan. Pelikula osoan holan, ez? Horrek irekiera bat, ez? Irekigune bat izan zen niretzat. Aiba, horretaz hitz egin daiteke. Famili barruan gertatzen direnak ez dira gordepian, horretaz hitz egin daiteke. Guaz izan zen eta deskubrimendua, irekira bat. Eta, labur bukatzeko, justu urrengo urtean, etorri zen beste, ba beste gauza garrantzitsu bat, zentsurarekin amaituta ero, iritsi ziren sexu erlazioen irudiak, azaltzen zituzten pelikulak, nik artean ikusi gabeak. Eta gogoan ditut, bi pelikula ditut gogoan, El Imperio de los Sentidos, Oshimarena, eta Pasoliniren Lazalo. Beraz, labur bilduta esan dezaket nik zinemaldia lotzen detela zentsura frankistaren amaierarekin. Hortaz, nire zinemaldi zaletasuna hortxe dago. Eta Arkaitz, zure biografian nola txertatzen da? Zinemaldia. Kasuan, nire zine zaletasuna neurri handi batean zango nuke sortio dela zinemaldiari, ez? Gazte epaimaikide bezala, bueno, bazegoen aukera bat. Instituto garaian, Liceo garaian bertan izena eman, eta egunero klasetara ez joateaz aparte, goizero bi pelikula ikusteko, gauza oso bitxia zena, ez? Goizetan zinea ikustea. Niretzat hori etzen zerbait arrunta edo gerostik bai, baina ama bostan mazik usterekin, ez ez da. Eta geroztik, zuzen bidea ikasten duen bitartean ere bai, ez? Hor, gogoan daukat pelikula bat, ez zena pelikula berezik iona, zene, Jonas y la ballena rosal. Eta gogoratzen nahi zen ben, Príncipen ikusi nuela. Eta epai maikidea izanik, ba ikusi bertziren egunero lau edo bost pelikula, Matiu Kasovitzen Gorrotoa, gogoratzen nahi bertan ikusi nuela, zango nuke urte zirela Trainspottingen garaia, edo hor nun bait. Eta gogoan dut jendia altxa eta alde egiten hasi zaraz. Eta San Jonas y la ballena rosa. Eta oso pelikula motela. Iken nuen ezer ulertzen egin ezan aspertzen ari gintzen, baina aldi berean bazegon zerbait oso hipnotikoa horrez. Eta jendeak alde egin ala, are atmosfera bilduagoa, ertxiagoa, inkietanteagoa sortzen zijoan. Horren konturatu nintzen, nola baiteko bale horren barruan geundenak gu ginela. Eta banan desertoreak eta bazi joaztela eta gu berriz geunden balearen barruan harrapatuta. Garaitzako momentu horre izan zen, zinearen indarraren konstatazio bat bezala. Gauratzen dut, oso momentu poderoso bezala. Eta geroztik, zutabeak idatzen ditut ustetan, aurten ere idatziko dut. Eta bada, zineak daukan errealitatearen suspensio momentane hori, zanuna Koldo Almandozek, bi orduz, ordu terdiz, ahaztea eta horregotea beste mundu batean. Eta zinemaldian esango nuke, dala amarreguneko errealitatearen suspensio iraunkorra. Agiaz, batzuetan filma erdipurdikoa izan, edo aspergatu izan, edo... Bada, nolabait, montaje bat egiten zoaz, amarreguneko pelikula luze batean. Nahazten dituzu eszenak, pelikulak, esaldi bat, nork esan zuen, nork ze pelikuletan esan zuen esaldi hau. Orduan, bazoaz, mentalki editatzen nolabait,
zure 10 eguneko pelikula. Eta eromen bada, baina edo. Eta zure zinemalditxoa, nolabait, eraikiz. Nire zinemalditxoa izan zen, hain zuzen ere, Danelek idatzitako kronikaren izenburua duela urte bete, egin zuen. Eta zuk nola bizi izan duzu? Agian zain gertu... Bai, kasi nire lehengo urteko zinemaldia, izan zen nire lehengo zinemaldia. Bai gogoratzen ez, pelikula batera etorritan neguala hori baino lehen, gure lagun baten izeoakin eta nire lagun horrekin. Eta ere goizeko behatzera laurten gutxitan horrelako zer hori zen, eta ni uste dut universitatean neguala eta bueno, etorren nintzen nolako goizeko autobus oso goiz pelikula ikusteko, eta pelikula inez gogoratzen zuzendariakin, baina bakit pelikula espainiar bat zela, eta deitzen No tengas miedo. Eta zan familia barruko aita bat bere alaba bortxatzen duana, eta bueno, pixka bat beraien historioaren pelikula gogorra, goizeko bederatzeretan ikusteko, baina bueno, guri interesatzen zitzaigun ere lagunaretan eri beste gure kontu batzuen gatik. Eta hori da bakarra ikusi duena lehengo urteaz aparte. Eta gero lehengo urtean, ba, niretzako dago solotuta zinemaldia nire Donostiko fasearekin edo. Ose, hori baino lehen Donostia, ba, bueno. Ezinan bizi. Ezinan bizi eta etortzen nintzen, pues, erropa erostera, larun batetan, amakin. Hoi ezin nire hori zapenak, baina bai, eta justu etorren nintzen eta zaurionez, ba, nire pixukideak Donostiarrak edo bueno, Donostian gehiago ibilitakoak eta beraiek erositako sarrerekin joan nintzen zinemara, eta bai aipatuko ditut bi pelikula ikusi dituela ere oso gogorrak, bata korearra eta enez goratzen izenburuarekin, baina zen aurdun dagoen neska gazte bat eta nahi diote aurraken, bueno, aurra nahi diote saldu hiriburuko norbaiti. Hori? Eleazi blogean... Aipatzen, bai, eta begiratu izan banu, gorritzateke, baina, bueno, hor da. Horretarako, eta geratzen da. Bai. Zuk, bueno, New Yorketik etorri zara, eta han ikusi duzu, gu denok, ziurazki, ikusi izan ez, ezin izan ez dugun filma bat. Eta hortaz, galdetu nahi nizun. Baina, lehenago, hemen, hirugarren araua da bakarrik... aipu literario bat bakarrik egin dezakedala. Hori da nire buruari jarritako muga, eta bueno, aprobetsatuko dut eta irakurriko dut. Gainera, David Foster Wallace-ekin zer ikusia duelako. Hartu nuen bere biografia, Every Love Story is a Ghost Story, amodiozko historio bakoitza edo guztiak dira fantasma. Amodio historio guztiak mamu historioak. Mamu historioak dira. Eta han, hau irakurri nuen, gutxi gora bera itzuliko dut. Liburu hau idaztean, biografietako esker honen zerrendak zergatik diren horren luzeak ikasi nuen. Biografia auzolana delako, oroimen kolektiboan ariketa bat. Eta biografia bat idazteko herri koskor bat behar baduzu. Hiri bat behar duzu David Foster Wallace-en. Bezain komplexua den pertsona baten biografia idazteko. Orduan, hau irakurri bezain pronto goratu nintzen gaurko honekin, ez da? Ze, klaro, filma bat egiteko ere herri koskor bat beharrezkoa duzu. Agian, zinemagileek esango digute baietz ala den ala ez, baina filma bat ez da poema bat, han jende asko sartzen da, hartzen du eskua, eta, bueno, interesgarri eruditu zitzaion biografia bat idazteko gauza bera gertatzen dela. Biografia egileak ez du poetak duen askatasunari gertatita. Beraz, paralelo bat sortu zanen. Baina, klaro, justu filma hori, ikusi duzun hori, izena duna The End of the Tour, da nolabait biopik bat. David Foster Wallace-en figura edo pertsonalitatea islatu nahi duen filma bat eta eztabaidatxo bat sortu du estatu batuetan. Zergatik, bueno, noski dakizuenez duela uste dut asteburu honetan bete ziren 7 urte David Foster Wallace idazle estatu batuetarra bere buruaz beste egin zuela.
Beraz da pertsonai polemi, bueno, eta 7 urte ez da tarte luzea. Baina badaukagu ja batez bi filma bere inguruan, bere ordun traizio egiten dio zuk ondo ezagutzen duzun egile horri edo nola ikusten duzu? Wallace-ekin niretzat gertatu da hau baita ere hiltzenean, bueno, bai hiltzenean ari zen novela bat idazten The Pale King, bai, Errege Zurbila eta berak aurretik basukan beste bi novela, baina novela bere novela ezagunena da horrelako novela oso luze bat, The Infinite Jest, eta beste novela hau idazten ari zena antza denez, bueno, pixka bat bideo horretatik antzegoan ez da, nahiz ben berriro beste horrelako novela oso mardul bat atera. Baina bere zuzenketa prozesu luzea izango zena etzen bukatu hil egin zelako orduan. Egon zen polemika bat ja atera zutenean eleberri hori nahiz eta lagazituen... Zan, otezan, bai, lagazituen iruzkin pilo bat, eta nik neuk oraindik ez dut irakurri, baina ez dakidalako ez duten nahizen igual decepzionatuko, ez? Pixka bat konparatuta gainera oso pertsona, bueno, biografia irakurri baldin baduzu ere bai, ba oso pertsona metodikoa bere lanarekin eta hitz bakoitza eta dena kontrolatu nahi zuena. Eta orduan niretzako ja hor pixka bat negozioaren eta gainera ingelesa bezalako hizkuntza batekin eta estatu batua bezalako herrialde batekin beti negozioaren garroak edo azkar agertzen dira. Orduan film hau nik ere pixka bat hortik ikusten dut, ez? Pixka bat nahiko aukera, nahiko oportunista edo izan daitekeela. Besteak beste Infinite Jest honen 20. Urte urrena betetzen da aurten, publikatu zenetik, eta filma da inzuten ere The End of the Tour, turraren amaiera, eta da bere egiatan da elkarrezketa bat, berari egin zuen elkarrezketa bat. Igual merezi du pixka bat esplikatzen badute pelikula. Elkarrezketa bat egin zioten Rolling Stone aldizkariko kazetari bat bialdu zuten bere gain pieza bat egitera, orduan ez egon oso garbi erreportaje bat edo elkarrezketa bat edo zer. Eta orduan hain zuzen Wallace ari zen Infinite Jesten turra egiten hainbat liburuen datan eta azkenengo zita dauka Minnesotan. Eta orduan ara bidaltzen dute beste kazetari hau idazlea ere badena eta ere eleberri bat idatzi berri duena. Eta orduan da elkarrezketa hori egiatan gertatu zena, baina gero etzena argitaratu Wallace-ek ez zuelako nahi besteak beste, ba hori oinarri hartuta egin dute pelikula bat. Eta nik gustora ikusi dut, baina ni ere fana naizelako, baina bai iruditzen zait biopik bezala ez duela oso ondo funtzionatzen eta besteak beste agertzen delako garai bateko Wallace ez dakit, horren nolabait esateko bere literatura niretzako ez, hasierako liburua pixka bat gehiago daude tradizio postmodernoan eta oso sarkastikoak eta bar, eta justu Infinite Jestekin horri guztiari agur esan izan zion eta beti egin zuen horrelako zintzotasunaren aldeko aldarri bat eta pixka bat... Baina posible da denok asetzea biopik batekin, hori da agian zuei denoi jarri nahi nuen galdera bat, ez da? Adibidez, zein aipatuko zenukete, ez da, adibidez, New Yorketik atera gabe, orain Bilboko Guggenheimen Basquiat marrazkilariari buruz erakustaldi bat antolatu dute, nik ez dut ikusi, baina uste dut arkaitzek zuk, ez da? Ez. Baina Basquiat, Basquiaten inguruan beste biopik bat egin zuen Julian Schnabelek. Hori gomendatuko zenuke zuk, adibidez? Zuk Basquiat ezagutzen duzu eta ari buruz gutxienez poema bat idatzi duzu, Arkaitz. Bai, ara nik uste hor bi gauza aldela, ez? Bat, Danielek aipatzen zuenaren ildotik, bat da, azteko idazle bat aipatu du berak, Dai Foster Wallace. Ez zait bururatzen edo asko kostatzen zait idazle baten biopik on bat batez akordatzea. Azkeneko urtetan baditugu adibideak,
ba, Truman, Capoteri buruzko bi filma egin dira, eta beste hainbat, ez? Baina, badaude gauza batzuk, ariketa intelektuala eta idaztea bezala, ez direnak a priori zinematografikoak. Hau da, persona bat idazten edo persona bat pentsatzen, da munduan dagoen gauzarik antizinematografikoak. Batez ere, ari bada idazten, Doktor Zibago bezala guanteekin, figura dikensiano bat bezala, pluma batekin, hori infumablea da, hiru segundu, iraun dezake ez, eta hori da idazle baten lana, hortan pasatzen ditu egunero 16 ordu. Orduan, hori zinera batera egiten zait oso nekeza, oso zuzendari batentzan ikuste izan badula desafio bat, ez. Ze idazle figura ez dut ikusten bereziki ongi islatuan zinean. Salbuespen batekin, eta da idazteko makina. Idazteko makinan idazten duen idazle bat, ja interesgarriagoa da. Baina zergatik, zarata ateratzen duelako. Orduan ja zineak berea duen elementu bat jasotzen du. Ordenagailuan berriro okerrera goaz. Ordenagailuz idazten duen personaje bat ez da zinematografikoa. Eta hor da biltza, fijatzen baziate, Apple-en portatilak eta diseinozko asuntoak asko agertzen dira telebistan, zinean, pelikuletan, baina ez dugu lortu oraindik etekina ateratzea, pantailari oso lisoa da, oso nire gustorako, ez du balio idazle baten pentsamendu mentalak islatzeko. Eta bestea da malditismoa, ez? David Foster Wallace-en, zera, personaje madarikatua, suizida, 47 urterekin suizidatzen dena. Bien, Basquiat, 27 urterekin hil zen, beraz, dago 27koen klub horretan, Jimi Hendrix eta Kurt Cobain eta Amy Winehouse eta Janis Joplin eta hoiek guztiekin batera, ez? Zineak nori jartzen dio arreta, ze personajeri jartzen dio arreta, bai, zuzen ere, bereziki madarikazio puntu horri daukan personaiari. Eta hoiek erabiltzen ditu Jainkoen kutunak, nola baita, ez da? Bai, eta bereziki ez da kasualitatea izatea musikariak eta artista plastikoak. Fin, ez zait iruditzen ez da ere, justizia handia egin zaienik artista plastikoei zineman, eta berez idazle baten bizitza baino askoz erresagoa izan beharko luke zinemaratzeko pintore baten bizitza. Nire gustorako, Julius Navane pelikula ona da. Orain, biopika noretzat zerbait ezinezkoa da, ze bizitza oso luzea da, eta pelikula ordu terdikoa. Orduan, pelikula batean kontatu dezakezu ipuin bat, ni beti izan nahi zea hortakoa, ez, iritzi hortakoa. Ez liratekela, edo ez direla hain ondo geratzen egokitzen diren novelak, baizik eta egokitzen diren ipuinak. Eta biopik bat egiteko orduan, hautatu beharreko estrategia, nire ustez inteligentena ere horixe litzateke, ez hartzea bizitza bat, baizik eta bizitza bateko anekdota bat, pasarte bat, epoka zehatz bat. Bueno, hori litzateke David Fosteren balaz hiriburuzko filman. Azken finean aukeratu zuten asteburu bat, elkarrekin igaro zuten kazetariak eta idazleak, ez da? Bai, baina beste leberrikote horri buruzko badao trama bat dela niretzako beste idazle kazetariak sentitzen duan inbidia David Foster Wallace-ekiko. Baina noski, Wallace-en ekipokoa baldin bazera ba, ez zaizuen beste gustatzen. Bueno, baina idazteko makina aipatu duzu, Arkaitz. Nik azken idazteko makina ikusi dudana hemen Donostian izan da, Garoa liburu dendan, ezagutuko duzue. Han, dakizuenez, mai bat jartzen dute, eta idazle bati eskatzen diote, bueno, gomendio zerrenda bat. Eta liburu horiek eskuratzen dituzte eta han jartzen dute. Justu, ustut oraindik eran dagoela, ikusgai, idazketa makina hori, eta Arkaitzek irakitako liburuak. Eta han nengoela harritu nindun Aristotelesen poetika ikustea, zergatik. Liburu zahar eta ez irakurri hori. A ber, gidoi gintzako liburu bat aukeratu nahi nuen, gidoi gintzako manual bat. Eta hor denak erabiltzen da, manual oso lodi bat, maki dena dena, liburu naranja bat, el guion. Eta hor gutxi gara bera dena dago. Baina hor, azpian dagoen liburua, ez, eta denek aipatzen dutena, eta lehenbiziko gidoilarientzako, lehenbiziko manualtzat jotzen dana, da Aristotelesen poetika. Hain zuzen ere, berak tragediari aplikatzen zizkion arau gehienak edo guztiak ez esateagatik, gaur egun funtzionatzen dutelako zineman eta telebistan. Hoien artean, aipatu daitezke adibidez, Aristotelesek bukaerari buruz esaten duena, ez? Zer da bukaera on bat? Bukaera on bat da, harrigarria, ezustekoa eta aldi berian posible zen bakar. Nola da hori posible, ez ustekoa eta posible den bakarra. Hori oso erraiz esplikatzen da, guk zineman
egiten dugun keinu batekin, eta butakan gaudenean egiten dugunean, nola? Ah, claro. Ez? Eta hori da bukaera hon bat. Lortzen badu film batek esatea nola, eta gero, ah, noski, hori da Aristoteles. Harrigarria, harritzen gaitu hasieran, baina gero, barneratzen dugu zela posible zen bakar. Nola ez lehenago nik hori pentsatu. Mm-hmm. Ez da? Eta hori bezala Deus Ex Machina kontzeptuari buruz esaten duena, ez? Nola Deus Ex Machina, gaur egun fikziona inbeste erabiltzen dien kasualidade horiek, ez? Edo derrepente gertatzen dien istripuak edo, ez? Hori ja, Aristotelesek dena teorizatua zeukan, ez? Zaten zunean, Deus Ex Machina horiek, hau da, jainkoek hartutako erabaki arbitrario horiek, gure kasuan zoriak ezur mamituko lituzkeenak, horiek bakarrik dira zilegi, baldin eta trama planteatzenko balio badute, baina ez trama resolbitzeko. Hau da, ez da posible bukaeran jainkoa etortzea da zatea, ez zu kartzelara, zu eskonduko zararekin eta zu destierrora. Ez. Osa, Deus Ex Machina horrek balio behar du bakarrik, traman abia puntuan, baina ez resoluzioan. Ez? Ta gaur egun, hori, onartzen da gidoiaren munduan ala dela. Ez? Ta hori bezala beste hainbat kontu daude oso ondo jasota, eta holako liburuzka bada. Ez? Bueno, baina, hemen Aristotelesen nahi aditu bat daukagu, Kristinak Aristoteles euskarara eraman duelako, eta ados zaude edo? Ikaragarri postu naiz jakikian, batetik angaruan aukeratutako edo gomendatutako liburun artean dagoelako, eta bestetik enekilako gidoi ikasleentzako gidoia nola egin erabiltzen alako, ez? Nekin no, postu ite naiz, porque ni justo gai hau proposatu zenidanean, ez? Zinea, biografia, pentsatu nuen naiz artista, ez zine, oza, zine zalea, biografia zalea, baina ez dakit. Teknikaik ez daukat, baina gaia uztertzeko, gaia zertan lotu, ba, okurritu zitzaekin lehenengo gauza izan zen, nahiko talauntza eskatu nun, hortik. Zinegileen batek, filmatu duen bere biografia, porque niretzat importantetena da, ze kontatu, ze arraio kontatzen da biografia, nola aukeatzen diren, zuk aipatu dituzun, une, ero gertakari esanguratsu horiek, ez? Nola aukeatu, zein diren. Eta aurrena, zinema gileen batekin aldu bere, filmatu aldu bere biografia. Zein ote den bizitza oso baten isla, nola aukeratu, nola aukeratu, zein diren. Ze asteburua. Eta zergatik, nola aukeratu hori, ez da? Zer dagoen horren azpin, ez? Eta ordunka, aurrena begiratu nahi nuen, zinema gileen batekin az, ote zuen, be, biografia filmatu data, ez, arrastoik ez. Orduan geho hasi nintzen, zinemagileen biografiak, memoriak, autobiografia memorien artean, ez da gizte alde dago, baina, bueno, beraiek idatzia, bueno, zora garriak, oso ondo pasa deto porretan. Batek deitu itaten zioa bereziki, eta da Emir Kusturikarena, gogorik geho, demorarik baldin badeu, komentatzeko. Baina, arira ekarrita, zu plantatutako gaiarekin, esaten nuen, nik ze aportatu ezaket gai honen inguruan. Ba, Ze kontaturi heldu nire. Irakurri ditudan autobiografia hauetan, Kusturikarena marabila bada, 17 atalatan, kasi ja pelikula ina utzi diu, 17 sekuentzia zinematografiko izan daitezke, beak aukeratutako momentua. Bale, nor berak aukeratzen dituenean, konforme? Zintzotasun kontua, azierto kontua, talento, gustua, estiloa, baina errespeto. Baina nola aukeatu beste baten momentu esanguratsu horiek zein izan dian? Nola idatzi beste baten biografia? Ezta? Huax izan nire galdera eta beste modu batean formulatuta. Nola bilakatzen da pertsona ja? Bueno ez, nola zuei uzten dizuet, uste dut hori hor dagoela artistaren talentua, genioa, o ez dakiz zer, ez? Ero, irudi baten balio narratzailea antzemateko talentua behar bada, artista dauki hori, zinemagileak kasu honetan. Baina, bestela, orduan, birformulatu nune galdea, esan nunez, zerk bilakatzen du, pertsona bat, pertsonaia. Ara non, aurkitueten, antzun bat, Aristotelesen poetikan, ez? Aristoteles, ikaragarria zen, baina, tragedia aztertzeko zer egin zuen.
hartu zeuden tragediarik onenak, aztertu, eta bien, guazen. Ze gertatu, ze bihar deu tragedia, kontakizun gisa, eh? Kontakizun horrek ze bihar du. Gauzaik importantena, ikusleengan bi sentimendu suspertu, izua eta errukia. Baina bi sentimendu horiek ez ditu protagonistaren izaerak sortu behar, ez gertakariek, importante, gertakariek sortu behar dituzte bi sentimendu horiek ikusleengan. Ze egoeratan jarri behar dugu protagonista, desde logo, zorioneko egoera batetik, zoritxarreko egoera batea pasau behar du ez aldeantziz. Bien. Paso hori, zorionetik zoritxarreako paso hori, horren kausa zein da? Kanpo kausa baldin bada, ez da tragedia. Zoritxarreko gertaera da, zoritxarreko istripua, baina hori ez da tragedia. Kanpo kausa baldin bada, barne kausa izan behar du. Ara. Protagonistak indako zerbait. Horrengo pausoa, Aristoteles horrela dihua, ez da? Bien. Protagonista gaiztoa baldin bada, ez du errukila suspertuko, ikuslengan, fuera. Ezin du gaiztoa izan behar du, normala, arrunta. A ber, ordun, nola pasarazi, porque, klar, konstienteki egiten badu, konstienteki egiten badu, hori ere ez da tragedia, hori injustizia bada. Tragedia izateko amartia nozioa sartzen du. Bueno, ze arraio da amartia. Eh? Protagonistak egin behar du zerbait, amartiaz, esaten du behak, ez gaiztua dalako, eta horrek desenkadenatuko ditu ondorenko gertakari tragikoak, kasuntan, gertakari tragiko guztia. Eta horren amartia da, greku klasikoan zan arkuan, tiruan, erratzea. Orduan, erratze bat gertatu bihar da, baina geoka Aristotelesek kanpo semantiko zaldatzen du, terminoa erabiltzen du esateko, ba, protagonistak utxegin larri bat egin bihar du. Ni gaineratuko dut, hau ez da Aristoteles, da nire irakurketa, egon ere hitzaren interpretazioa, gainera, pentsatuz, ongi ari delakoan, zuzen ari delakoan, onena. Inkluso zuhurtziaz ari delako, gaitzen bat ekidin nahian, ari da bere zea pentsatuz ongi ari dela, eta hor erratu, erratzea gertatzen da. Eta Aristotelesen ustez, erratze horretatik ondorioztatzen dira ondorio tragiko guztiak. Ba, geho, denborarik egogo gori baldin badegu, gaur egungo pelikulaten kasua jarriko nuke adibide. Bota. Ez Amy Winehouse-ena, bueno, nik horrela ikusi dut pelikula hori, porque ni... Hori justu duela, osea, oraindik karteleran dagoen dokumentala. Ez dakit kartelean dagoen oraindikan, baina... Egon da, edo... Ez dakit. Baina nik fresko dugun filma. Freskoa duzuen filma, gainera, lehen aipatu dugu, baina nik tragedia klasikoren egituran ikusten du. Pelikula horrek sortzen dituen sentimenduak dira izua eta errukia, nik ustez. Zuzendariak, ne ustez, nahiko irekia utzi du amartia zertan dan kasu hontan. Ondoren, istiluak izan dira, atxaren ez da gizert, abak gizert, bueno. Agertzen den gizon hori ez da aita, da, komertziante bat. Horren gatikan izan balitz, horren eragina desenkadenatu izan balitzu gertaera guztiak, ba, litzateke tragedia izango, ez da Aristotelesen teoriaren arabera. Eta gainera, beste batek, olako aita bat izan da, beste bide bat hartu zezaken, ospa demonio egin etxetik, ez da, alik eta urrutien gizon horren handik, eta bizitza beste moduan. Ondela ikusten duzu, ikusi duzu Amy? Pelikula. Tragedia eta biografia aldi berean ikusi Barkatu duzu? Segundu txugatze, bai. Aipatuko ne ustez, zertan datzan amartia kasu honetan, zertan utxegin zuen Amyk. Ne interpretazioa da, eh? Utxegite, hola, pentsatuz honen egiten naizelakoan, behar bada, ikusita pertsona berezia zala ja txikitatik, eta beak esaten duen bezala, kantatu inbehar zuen gertatzen zitzaiona adiazteko, bai, agian, klubetan kantatzetik industria osalto hori ematian, baina hortan, igual amartia, hortan igual erratzea, ojo, honen azelakoan, kantari o musikari gazte baten karreran,
ez? Sariak, bueno, zuek esperientzia, ero? Eukiko duzu zuen liburuekin, ez? Momentu hori, pauso hori emateko momentua, igual, eh? Nere, ojo, igual kasu honetan etzan egokia. Osa, ua, izan zen erratzea, eta horrek desenkadenatzen ditu ondorio tragiko guztik. Hori da nire irakurketa, eh, maia? Oso, ez dakit, zuk Danele, porque zuke ikusi duzu eta... Bai, bai, ikusi ditut bi, justo bi pelikula horiek ikusi ditut udan, eta nik uste dut baietz gainera, nolabait, klubeko edo giro hori usten duenean, usten duere bai bere aurreko bizitzako bere lagunak, ez, beti, bueno, bere nolabait txikitako lagunak, eta ja sartzen da beste giro batzuetan, erratzalitzateke ere bai, igual etzela pertsona egokienarekin ezkondu, esatea, eta igual hori da martia bat izan liteke. Baina, bai, nire ditzei dena da, tragedia moderno horren bat egingo nuke teori horrekin, ez dut poetika inondo ezagutzen, da orduan alde horretatik ez dakit, baina iruditzei dena da oso ondo ekarria nola kontatzea, nola eta zerraren arteko lotura hori, eduk, bueno, elementuetako bat, ba, Emi azkenean galbidera eramaten duena, badan etengabeko esposizio publiko hori ez, eta nola jarretz, bueno, beste, hainbeste, baina horrek eragin handia dauka. Eta justu, zera sortzeko, dokumental edo filma sortzeko, erabiltzen dute etengabe bere irudiak, bere ahotsari, bueno, bere telefono deiak, bere telefono mentxajeak, eta orduan transmititzen dizu etengabe grabatzen ari zitzaizkion sentipen hori. Eta orduan nik uste dut pixka bat bat egiten dutela bi testigantzak agertzen dira eta agertzen dira beste bueno, bere lagunen eta bere batez, bueno, agertzen da bere senarraren deklarazio batzuk ere bai, baina nik uste dut beste kate eta beste programa baterako adierazpenak direla, ora preseski ez dokumental horretarako. Baina nik uste dut oso ondo islatzen duela, gainera gradualki joaten da, zer lehenengo hasierako urteetan, da kantatzen entzun zaionean, da lehenengo estudioan grabatzituenean lehenengo kantu horiek, eta ondiokan klubeko kantari hori denean, bideo guztiak oso kalitate txarrekoak dira, egartzen da pixka bat ez, oroimenerako edo inkluso berak gordetzeko dokumentuak direla, eta gero kontrol hori galtzen duan enean, badua ere bai bere biztaren kontrola galtzen. Orduan nik uste dut hor, ez dakit, segurazki honi buruz pentsatuko zuen egileak, baina bai, pixka bat hor ondo kombinatzen direla nola eta zer hori ez, bukaeran errukia beldurra igual ja badaukazu hasieratik badakizulako nola bukatuko den, baina bada gainera oso lokatzez betetako historio bat, ez, bukatu nahiko garbi zegoen hori igual hola bukatuko zela, hogotaz aspira hor bildu zenean ja akaso denok susmatuko nuen, baina beti egonda horrelako nahasmen bat, eta nik uste dut kasu honetan biopik horrek bai asetzen duela, ni behintzat asetu ninduen ematen duelako esplikazio nahiko polifoniko bat, zenbat faktorek eragin zuten, ba, azkenean hori gertatzea, eta ez horiek bueno, drogazale bat zen, eta eta listo, ez? Hori da, inoiz ez da inxinflea, orduan. Kristinak aipatu du, bueno, irakurri duzu, beren autobiografia idatzi dituen zinemagileak, ez da, Kusturika. Baina horrek liburu bat idatzi du azken finean. Nik dakidala, bueno, nik bakarrik ezagutzen dut kasu bat, ba, nun zinemagile batek bere egunkaria edo bere biografia egiten duen zinema hutsaren bidez, eta da justu Jonas Mekasen kasua, ez da, agian ezagutzen duzu, eta batez ere poeta eta zinemagilea Lituaniatik etorria, New Yorken egun bizi den pertsona bat, oraindik bizi dago. Bai, bai. Eta bera, New Yorken 60 hamarkadan edo bere egunkari filmatzeari ekin zion, ezta? Nik ez dut nahiko fresko, baina zuk ezagutzen duzu filma. Bai, bueno, gaur goizean nahi ditu naiz begira, gaur egun hori... Claro, zera, Amy Housen, Amy Winehousen kasuaren kontrakoa da pixka bat, ez? Amy Winehouse bai da Rise and Fall. Hain estereotipo baten barruan sartzen da, azkenean da gailurra eritsi den persona bat erortzen da, ez? Eta hori da, pues, humanidadeari gehien gustatzen zaiona ikustea zirkoaren garaitik. Eta horren reproduzio bat da, azkenean. Zuhaitz eroriarena ez da. Claro, funtzionatzen du baita ere, ez.
Eta oso interesgarria baita ere Kristinak esaten zuenaren ildotik hor bada aukeratu, ez? Zer aukeratu bizitza bat kontatzeko? Ba, Jonas Mekasek egiten duena da ez aukeratu. Jonas Mekasek egiten du egunero grabatu 5, 6, 7, 8, 10 minutu bere ustez esanguratsuak direnak egun horretan eta jartzen ditu interneten. Adibidez, 2007an egin zuen esperimentu hori egunero interneten jarriz. Jendeak aukera dezala. Sartu bere webgunean eta hor dauzkazu 2006tik 7, 8, 89, gaur bezalako egun batean zer egin zuen Jonas Mekasek. Ordan badauka bat adibidez, 3 minutuko bideo bat, inurri bat egurrezko aulki batean gora. Eta grabatzen du mobil dardararti batekin, bere 92 urteekin, inurri. Eta hori da biharko sarrera bere diarioan. Eta biharko sarrera izango da, ba, Julian Schnabel, lehen aipatu dugu, joaten da bisitan bere estudiora, eta grabatzen du 7 minutuko elkarrezketa bat Julian Schnabelekin, eta Julian Schnabel dago bere bibliotekari begira, eta esanguratsuak iruditzen zaizkion liburuen izenburuak esaten ditu ahoz gora. Kaixo, kaixo, agur, agur, ondo zaude bai, aio ikusi arte. Hori da bere egun hortako sarrera. Eta hurrengo eguneko sarrera da Jonas Mekas, berak kudeatzen duen zine alternatiboan, gau goizeko ordu bietan, ze hori bai ordua jartzen du, goizeko ordu bietan turuta batekin, turuta jotzen, eta beste eskuan bozka edo ematen duen zerbait edaten, ez? Orduan ura ez beste luego. Eta hori da egun horretako bere sarrera. Ordan da, zinema egiteko modu bat gaur egun inoiz baino aukerakoagoa dena, inoiz baino merkeagoa delako irudia grabatzea, inoiz baino ekologikoagoa izan daiteke baita ere, hau da, Amy Winehouse-en pelikulan gertatzen zen baita ere. Baitugu Super 8-on grabatutako historia, baina ez ja bakarrik Super 8, baitugu bideoan grabatutakoak, baitugu mobilarekin grabatutakoak, gure bizitza guztia dago filmatua. Orduan, zertarako da nire galdera eta nire kezka, zertarako berreraiki biopik bat, osea, artesau ariketa garesti hori zertarako egin, baldin eta baldin badaukagu, aldez aurretik, milaka eta milaka metraje eta zabor digital eta analogiko erabili dezakegun. Ba, erabil dezagun. Da, horregatik, gaur egun epokako pelikulak egitea, eta ja, guretan estu ingurura etorrita, ez? Epoka egiten astea. Ez du Euskal Herrian adibidez. Ez garenean inoiz arduratu oraina kontatzea zinean, despropósito bat da, eta gainera garestia da. Da, nik oso gustora ikuste ditut, 80garren hamarkadako pelikulak, 27 ordu eta 80-90, besterik ez bada ikusteagatik ze koloretakoak ziren telefono kabinak. Osea, bosta jolazaia trama ere. Aldezarra nolakoa zen, ze harri galtzada harri zegoen orduan. Nola jarri genuen galtzada harri hau seko itxusia dena, horren ordez. Hori dena da oraina eta da biografia intimoa edo hiri batena edo herri batena. Hori kontatzea zarduratu gara? Ez. Orduan, zure biografia beren zati bat dena jabetzeko ikusten dituzu filma horiek, nolabait? Bai. Bueno, eta twist dokumentatzeko ere bai, ez da, suposatzen. Bueno, hori ja, bizio privatu. Bueno, baina egin duzun galdera hori, hain da potoloa, nire ustez, ba, publikoari pasak beharko diogula. Hemendik aurrera, nahi baduzu mesedez parte hartu, mikrofono bat ibiliko da eskuz-esku, eta nahi duzuenean, benetan. Gainera, justu gaur goizean, ba, ez da Jonas Mekas izan, baina Aitor Merino izan dugu gurekin, eta nolabait bere filma, Aitor, Asier eta Biok filma ezagutzen baduzu, han ere badago zerbait, ba, azken finean, filma horren nabia puntua da, bueno, momentu bat, nun etakide bat kartzelatik ateratzen den, eta han Aitor bertan dago, filma, kamera merke batekin eskuan, eta hasi da filmatzen, ez da? Bada, Aitor, edo Jonas Mekas aipatu nahi duzu, baldago zure influenziaren artean? Nire influenzien artean, baita ere, kaixo, arratsalde hon. Zuten da? Bai. Goi. Kaixo? Bai, hori bat. Bai. Bueno, gure kasuan, gure filmea aurrera emateko, gure inspirazio handiena izan zen Israeleko zuzendari baten lana. Abi Mograbi du izena, eta beti
berak bere burua grabatzen du baita ere. Eta bereziki badauka filme bat bera zinegilea da, ez? Israelen eta betidanik Ariel Sharon ba pertsonai oso gaiztoa bezala izan du bere buruan, ez? Txikitatik. Bera ezkertiarra da eta berarentzat pertsonai hori ezin du ez da ikusi ere, ez? Orduan, filme honetan, hainbeste inspiratu egin duen filme honetan, bera hasten da Ariel Sharon grabatzen, eta ezagutzen duenean, berak nahi ez duen arren, nolabait maitemindu egiten dira biok. Ariel Sharon oso tipo jatorra da, oso tipo... Ez dakit nola esan, baina beraien artean oso rollo ona agertzen da, eta orduan bere konfliktua da, nola den posible, bera, tipo horrekin alako rollo ona izatea, ez? Bueno, hori izan zen adibidez gure... Ez dakit, ala ere, barkatu ez dute, kostatzen zaite euskara zaitz egitea, baina saiatuko naiz. Guretzat, zuek kontatzen ari zateten, edo itxegitan ere zerete, osea, intentando atarlo con lo que estáis hablando, yo, me venía a la cabeza ze zaila den, gauza bat da biografia, lan biografiko bat egitea, eta gero publikoa edo nahasketa egiten dela con el retrato. Eta gauza ezberdinak dira. El mayor problema con el que nos encontramos nosotros a la hora de hacer la película, erderaz esango dut, fue que teníamos la gran responsabilidad, por un lado, de ser un personaje, una película autobiográfica, con lo cual está basada en hechos que me han ocurrido a mí, pero en el que además hay un amigo de por medio al que también se está mostrando. Y por eso no quiero decir retratar, porque el error en el que caemos como espectadores o como lectores, y creo que es un error, es en el que tiene que ver con eso que no elegimos, con lo que sí elegimos y con lo que no elegimos. Al elegir cierto material, todo lo que no estamos eligiendo también nos define. Y ese vacío es mucho más poderoso que lo que está. Sin embargo, en lo que elegimos... Podemos caer en el error, dado que la mente humana tiende a llenar los huecos con la proyección de uno mismo. Lo que nos dimos cuenta es que, en este caso, lo que escogíamos mostrar sobre Asier, el público lo tomaba como si fuera un retrato de Asier, como si Asier fuera esa persona que aparece ahí en la película, cuando la persona que aparece en la película es solo un retazo de lo que es Asier. Un retazo que nosotros hemos elegido de acuerdo a lo que ocurrió delante de la cámara y que son nada más que piecitas de realidad que uno escoge de manera voluntaria, dentro de lo que tiene, pero que no es un retrato de la persona, porque la complejidad humana no cabe en un libro, no cabe en una película. Orduan, ez dakit, galdera bezala zer uste duzuen, zein den ezberdintasuna biografia edo erretratua eta... Islatzen du. Bai, o sea, si lo que uno no elige no es el reflejo de lo que uno es como autor a la hora de hacer una biografía. Hemen bi muturrak ditugu, ezta? Ematen du Jonas Mekasek ez duela aukeratu nahi eta ez du aukeratzen eta hori, egunero jartzen digu zerbait, bere bizitzaren zati bat. Eta hori, azteko... Berak aukeratzen du zerbait egun. Bai, pixka trampatia da. Eta beste muturrean, Aitorrek esaten digu, berak aukeratu ditula hainbat gauza bere lagunari buruzkoak, eta horiek ez direla bere laguna, edo bere lagunaren osotasuna, ez da? Ez dakit, nik twist gogoan neukan... hau entzutean, eta
Twistean zuk fikzioa erabili duzu, literaturara ari gara, baina baita ere, bueno, Laza eta Zabala filmak ere proposatzen digu irakurketa bat, Laza eta Zabalaren kasua dago atzean kasu bitan. Kasu bitan lizentziak daude, poetikoak eta zinematografikoak. Helburua bera da, biak biografiak dira edo dira topografiak gizarte bat garai batean islatzen saiatzen direnak. Kontua, a ber, metaliteratura hitz egiten denean beti esaten da, metaliteratura ez bakatu, autofikzioa, ez autofikzioa hitz egiten da, beti esaten da, ba, fikzio tanta bat nahikoa dela bizitza oso bat egiaz edo biografiaz, egia hitza handia. Biografiaz betetako historia oso bat fikzio bihurtzeko nahikoa da fikzio tanta bat. Ez? Hori da teoria bat. Orduan, nik hori aintzakotzat hartzen badut, txan nahiago dut fikzioa egin. Da, literaturaz eta kasu konkretu batea zain naiz. Ez? Hau da, ni benetan lizentziak hartzera baldin banoa, nahiago dut fikzioa. Fikzioak zer almentzen dit? Fikzioak almentzen dit izatea biografiak baino egiatiagoa, sinzeroagoa, gezurren bidez nahi baduzu. Baina epifania horietara izin naiteke fikzioaren mekanismoa bidez. Fikzioaren mekanismoak dira konpresioa, dira aukeraketa, dira elipsia, dira hoie denak fikzioaren mekanismoak dira. Orduan, hoiek baliatu historia bat kontatzeko. Fikzioa sartzen diozunean, lehen El Desencanto aipatu duzu, ez? Nezako, Kristoren dokumentala. El Desencanto noiz hasten da funtzionatzen, Txabarrik esaten zuen, personajeak gezurretan hasten direnean. Osea, barkatu, pertsonak gezurretan hasten direnean, eta pertsonaia bihurtzen direnean, orduan hasten da historia abaila hartzen. Da, beraiek hartzen dutenean kontzientzia eta pelikulan zehar ikusten da. Beraiek hartzen dute kontzientzia, pelikula bat egiten ari diela, dokumental bat teorian, baina ja, momentu batetik aurrera ez dakizu, zer den egia, zer ez, gaina psikiatrikoki ere bakoitza bere arazoa ditu. Orduan, sortzen dijoa, ez pixkat, fikzioaren virusa sartzen zaio dokumentalari, eta dokumentalak hartzen du olako trinkotasun bat izango dut, ez? Niretzako twisten hori zen apustua, hau da, askatasuna. Osa, fikzioak ematen dizu askatasuna, zure biografia, autobiografia kontatzera baldin bazoaz, hartu ezin duzuna, hau da, zuk zure autobiografia kontatzen duzula baldiozu, eta kontatzen baduzu gezur bat, edo gauza bat etzen aurrela izan, baina autobiografia txar bat da. Ez da autofikzioa, da autobiografia txar bat. Baina aldiz, fikzioak ematen dizu askatasunak gezur horiek erabiliar izateko, artikulatzeko fikzio errealitate bat, ez? Ordenatzeko nolabait. Eta nik hori ikusten dut, orain baita ere, orain nire buruari kontra egingo diot, nik konturatzen nintzen, Twist idazten nuelarik, eta beste izen bat jartzen nielarik, Laza eta Zabalari, areta Laza Zabalago bihurtzen zitzaizkidala. Eta beraz, ez zirela portatzen fikziozko pertsonaiak bezala. Portatzen zirela beste erabatera. Eta orduan horrek eragiten zidala, ba, erantzunkizun eta empatia berezi bat personajeiekiko, fikziozko beste personajeekiko edukiko ez nukeena. Orduan, kombinazioa zen kontua pixkat, ez? Hau da, fikzioaren abantailak, baina baita ere, errealitatearen empatia eta erantzunkizun sensazio hori, ez? Oso diferentea baita ere, zu kontatzen zuena, zure bizitza edo beste baten. Claro, zure bizitza aukeratzen duzulari, bat zuta aukeratzen duzu. Jonas Mekasek aukeratzen du bide bat, Nani Moretik besti bat, Karo Diarion, askoz ere estilizatuagoa, askoz ere narratiboagoa, baina baita ere diario bada, bestera batera, orain da, bere alternatibotasunaren barruan, eta ederra nire ustez baita ere, baina konbentzionalago ez. Nire ustez, bada, eta hasiera eta biok handi egiten duen da, hori da, azkenean, kontatzen dela oso gauza testimonial bat, non narratzaileak, zuzendariak kasu honetan, bere buruarekin daukan galdera bat erantzuten saiatzen den. Eta hori da, pelikula horren modu aliketa sinzeroenean. Hor dauka
nezako indarra hundia pelikula horrek. Ikusi ez dozu nontzat, galdera hori da, no, ba, bueno, nire ustez, nola ulertarazi Madrilgo nire lagunei, nire lagun bat, nire lagun mina, betakide bat daldala. Niri, Aitorri, Madrilen... Eta nola ulertarazi, bera bere buruari. Hori da. Eta hori da... Poderosoa guai. Eta Jonas Mekasen ba, mikrohistorio hoietan nik konflikto handirik ez dut ikusten. Bueno, bai, inurria, izan daiteko solirikoa, baina... Claro, Asier eta Biok filman ba, aurrera eramaten duen narrazioa ba, konfliktoa da, hori hortaz hitz egin dugu gaur goizean, eta konfliktoa dago narratzailearen baitan, nola bait. Nire laguna da, baina ezin naiz horrekin bizi, nun eta Madrilen, ez da. Biografiak, tragediak behar du konfliktoa eta behar du talka hori, ez da. Ba. Baina, bueno, fikzioa eta ex-fikzioaren artekoa ara itzuliz, erraiak liburuan hori ere somatu duzu, arazo hori, nolabait biografitzat, biografiatzat hartzen dela eta nola bizi izan duzu? Nik egia esan, enuen esan beste gauza bat, Aitorrek esan duaren erarira, gutxu gara zuk horrutze jodezu eta zuk ere bai galderarekin, erretratuaren eta biografiaren artean nik uste dut, bai Asier eta Bioken kasuan, bai Eimiren kasuan, eta bai Lasa eta Zabala, bai Twist, bai Lasa eta Zabalaren kasuan, badago gatazka bat, misterio bat, galdera bat nahi dena delakoa, eta orduan hori argitzeko edo horri esplikazio posible bat emateko beharrezkoak diren gauzak erabiltze dituzu, eta ordea, orduan niretzako horregatik Eimin bere alderdi pilo bat ez ziren agartzen, baina berez gainbera horren arrazoia ezagutu nahi genuen. Lasa eta Zabalaren kasuan, bestakit memoria historikoa egin, edo, bueno, Lasa eta Zabalaren historioaren muina azken batean da, bueno, ba, nola, azke, kasu honetan eriotzarekin daude bi lotuta, eta Asier eta Biok ba, beste pulsio batetik, baina nik uste dut erretratuaren da biografiaren asmoa beste oso diferente bat dela, tarduan biografiari igual bai eskatzen dizkiogula askoz gauza gehiago beste elementu biografikoak dituen beste tragedia bati baino igual, ez? Eta hori izan da, bai, bueno, aspertu nauen gai bat da, igual baten batzuk ere aspertu egon dira. Nahi gauz utziko dugu, markatuko dira zuez, filma zitze egiteko bildu gara, eta azken finean, bueno, lau, iru idazle hemen izanik, azken finean literatura zari gara hitz egiten. Baina, bueno, hau da bakarrik ba, lehenengo saioa, bihar, zinemagileak bihar izango ditugu hemen, David Trueba, Rebollo jauna, Rebordinos jauna, eta bar. Eta, bueno, beti saio hauetan bilatu izan dugu ba, filosofia, literatura eta zinemagintzaren arteko ba, elkarguneak bilatzen. Ordan erantzungo izut galdera, edo... Ba. Bai, bakarrik nahi baduzu eta badakit. Bai, bai, ez... Gai horrekin aspertuta egongo zen. Ez, igual esaten nuan gehiago besteak. Ba, bai, bueno, nik hasiera bat, niri oso zamatxua edo egin zait, etzelako nire asmoa eleberri bat publikatzea zen, eta orduan karga horreketen gabe, bueno, kalte egiten diolako niretzako zentzu askotan, ez? Niri gustatzen zait zure leberrian, bueno, ez dakit esplizituki den, baina David Foster Wallace dago baita, bai. Hasieran batez ere ba deskribatzen den ba pertsonai bat alkoholikoa dana eta bar nolabaitan bere itzala ikusi nuen, ez dakit. Bai, bueno, egia ni liburu idazten egoen bitartean ari nintzela Wallace desienten eukela buruan eta bueno, ba hori gauza horiek ez filtratu egiten dira, edo ni behintzat ez neukan asmo bat erreferentziari gabeko lan bat egiteko, orduan gauza askotarako oso ondo zetorkidan, eta gainera truko estilistikoetako bat, edo nik erabili nuen tekniketako bat berari hartu nion, eta orduan iruditzen zitzaidan, ba, esplizituki aipatzea ere, ez zegoela sobera. Kameo bat. Bai, hori da, kameo bat, hori da. Eta, bueno, zinema gintzarekin konektatzeko berriz, balduzue estrategiaren bat zinemaldiaren aurrean, edo nolako zinema ikusleak zarete irailean
hil honetan bertan. Ze, badakizu, azte honetan denok ari gara partekatzen gomendioak eta estrategiak eta ikusi beharreko filmak. Ez dakit zerbait banatzeko. Azken urte hauetako esperientziaz, ba, egia esan, zinemaldian bete-betean geundelaik, ja, zenbait salatan, estrenatutako pelikula ja martxan ziren. Esan nahi dut, badia pelikula asko bediala etorriko dienak, orduan? Hori, Rebordinos jaunari esango dugu. Ni bentsat hori da nesta estrategia. Gauza arraruak, zaila dienak ikusten, ziklo Japonia raipatu dugu, no? Arkaitzek abisua mandigu ja pelikula bati buruz, ojo, nolakoa danez, baina gu, Perlak, zabaltegiko zen behar, gero etorriko ez dienak. Bestela, ez dakit, hori da nire estrategia, baina denborarik ez daukatelako. Bestela, plan politia da zuek, bilok, aipatu duzuenan, inbiria ikaragarria eman dira zuek, goizian, ala, zinea, eskolakin, ez, ja, manabila. Ederra da nire gertatu izan zait, batetik bestera, normalean principaletik, Victoria Eugeniara korrika, eta bat bukatu, eta bestea hartu, eta... Ederra da esertzen zeanean, jakingabe ze ikustera zoazen. Hau da, eguneko zerrenda daukazu, baina momentu batean hasi eran, ez zara konsiente ere zein den urrengoa. Edo, ederra da baita ere, konbentzitu da zaudenean ikustera zoazela alako pelikula, eta aldiz, erratu eta beste batean. Eta hori ere, tarteka gertatzen da. Horten, aukera polita daude, sekzio ofizialean bertan, euskarazko pelikula dugu, Amama hori ikusi beharrekoa, urte asko dara matza hasiera altunak horretan lanean, ez? Josu Martínezek ere dokumental oso interesgarria ekarriko du, ba, euskarazko lehen... Gure sorlekua delako hori. Filma, bai. Eta gero aparte, ba, bueno, nik nire kutxura bai, tut, ez? Ba, hor, leno haipatu du Nani Moretiren pelikula badago, Koreeda Hirokazuren filmat ere badago. Eta gero niretzako Charlie Kaufman, niretzako azkeneko urtetako gionistarik onenetakoa da. Ikusi baduzue, Olbidate de mi, pelikula, bueno, gidoia zora garria zen, ez da orain ekarreko du animaziozko pelikula bat. Eta, kuriosia handia dukat ikusteko hori. Anomalisa. Anomalista. Niri lagun batek esan zian atzo, pelikulen sinopsiak lehiuta, dana dia tragediak. Sentsazio hori, ez da? Pasada zerbait sinopsiekin duela urte batzuk askoz ere hobeto egiten zituztena. Hala, nik zinemaldia ikusi dut hobetzen ia gauza guztietan, baina sinopsietan ez. Bueno, genero literario aparte bat. Eta oso zaila, eta nire sensazioa da duela 10-15 urte askoz ere deigarria hau azidela, ez dakitze pasada. Bueno, ni erabat zoriarekin joango naiz eta libre dauden txartelak japoniar, ziklo japoniar hori, salgo eta bai, komentatu beste pelikula. Laborduko pelikula. Eta gero... Arkaitz bota. Ez gomen diorik egingo, bakarrik baudafin batzu berain arriskoa. Sinopsia aurretik irakurri ze. Bai, honek ez du dazko lagutzen. Ez. Nesken gonapei argazki kamara batekin argazkia lapurtzera dedikatzen den karateka kirbiliano batzuen historia. Lau ordu. Eta pastore katoliko bada, personaje horietako baten aita, japonesa. Mutilazioak eta bidanak ere bai. Jakin. Baina, bueno, esperientzia bada pelikula. Bardon, igual bai, ez da egit. Eta gero zainea lagunen bati libratu zaizkion sarrerak eta horrekin batera oso estrategia honek iruditzen zait gero saletara etorriko ez dira pelikulak begiratzearena. Baina, bueno, hortarako pixkat azkarrago ibili behar da, eta ni oraindik bat berare gabe nago, beraz, bai, zoriarekin. Eta zuek? Norbait sartuko da estrategia partekartzea edo galdera bat botatzera, ja denbora
agortzen ari zaigu eta. Esan dudanez, bihar izango ditugu zinemagileak, baina gaia jarrita dago, disidentzia, hain zuzen ere, nolabait Pasoliniren erakustaldiarekin lotzeko, eta bueno, gai, berez gai filosofiko bat delako bere horretan. Eta hirugarren saioa izango, ba, hartuko du gaitzat, zinema hizkuntza ez hegemonikoetan, hizkuntz gutxietan egiten dena, eta horretarako zion idazle eta zinemagile islandiarrekin, eta bueno, programa hemen... Nik aldera bat egin aldiz zazuet, orokorrian, pena dut, pena dugu, Aristotelesen poetika horretan tragediari buruzko tratadua bakarrik heldu izana, gainerakoa galdu dira. Ne galdea da. Posible alda amartia delako hori, ez? Protagonistak jakingabe eta ustez ongi ari delakoan erratze hori ondorio horren larriak izan gabe gainerako generoetara pasa, alegia bilatzia, zein diren gure utxegite ez jakin horiek, inkonstiente horiek, eta ze ondoriok izan dituzten, agian komikoak, bizitzan zer, eskeari nahi zakorratzen, kusturikaren ean, kontatuko izot, labur, porque oso polita da, beak nola kontatzen du. Atal baten izen burua da, eskerrak zuri Federico. Bueno, kusturika da, ja, Pragan dago, zinema gintza ikaslea, hango eskolan, Pragan dago, 23 urte, baina gustatuta dago Sarajevo bere auzoko bere auzokidea den neska batekin. Neska ere beekin gustatuta, baina hor kulturaren berri ematen digu hortan. Ez dut elkarrekin hitz egin. Lagun guztiak, familia guztiak, auzo guztiak jartzen dizkite berrik, ez da, porque hau triste dago. Haien artean harremanik ez, baina bilak elkarrekin gustatuta. Bien. Bea Pragan, neska Sarajevon. Halako batean esaten diete zine eskolan Amarkor estrenatu behar dutela, wow, posesoratzen. Bien. Momentu horretan iristen zaio, iristen zizkio neskaren berrik. Triste dagoela, beste batekin astekotan dala, bueno, bidai desastroso bat antolatzen du, Sarajevora jun, garaiz itzultzeko Pragara, tata pelikula, garaiz iristeko, desastre bidaia, desastre, ez talako neskarekin biltzen, por supuesto, bueno, desastre. Iristen da astelenean pelikula ikustea eskolan, azten da pelikula, hau hasiera polita, ostoak nola erortzen die, ez da izan, plaf, kredituetan esnatzen da. Lotxa eginta, harrituta, ojo, irubider gertatu zitzaion pelikula horrekin. Eta beste bietan ere, beha kontauta, atal horretan, eta beste bietan ere, neskaren kontu horren ingurun antolatzen dituelako, beak antolatzen dituelako, porque se meten líos, nola baita esateko. Amartia zari nahi, pentsatzen, kasu honetan, beak kontauta, beak aukeatu ditu pasarte horiek. Bueno, iru bider gertatzen zaio, irugarrena kontatzen du, punto aparte. Handi pixka batea, neskarekin nenbilen ja. Gero nere bere maztea izan zana, izan dana, baina ja neskarekin elkarrekin genbiltzala, egunen batean esatei neskak, hortxe Belgradon uste daudela. Amarkor eman behar dute zinean, baina zuk ikusita ukiko zu. Kusturikaren erantzuna, pelikula hori 11 bide ikusiak. Punto eta aparte, pelikula horrek aurretik eta ondoren bat markatu zuen ere bizitza, nire bizitza pertsonalean. Eta ondoren egin ditudan pelikula guztiak Amarkor dute oinarri. Zen polita, iru bider. Orduan, horretik, amartia hori, ez? Hori aplikatu aldaiteke, baina gau, inorbeak esan behar du, norbeak, beste batek esan guluke, jo, nekauta zehon, gixahua, alako buelta, ez, nekauta, normal, beak balio esan guratxua, esan garritia mandito, ez, lotan gelditzea, iru bider,
pelikula horrekin. Lapsus bat, baina barkatu, oso barkatu, esanguratsua. Barkatu, barkatu, importante nazte kontau. Neskak esate joxe, jungo algia ikustea, bai, zuk ikustea, bai. Zine, orduan esaten du beak, zinea joan ginen, neskaren eskutik helduta neola, goitxi bere ikusi. Eta orduan, puntu aparte. Pelikula horrek aldatu zuen nire bizitza, ez? Aurretik eta ondoren bat markatu zuen. Ka, hoi dakigu, beak kontatu indigolako, ez? Lotuta, bueno, eske oso, eta orduan, eskerrik asko zuri, Federico, atalaren, eta intxantea da, ba, sopolita nola kontatzen duen, ze desastretan sartzen da, ez? Eta lota, lota, lota. Bueno. Neri hori aipatu dezula, ea, tragedia dena, komedia bilakatu daitekena edo etorri zidan lehenengo gauza burura hasi zidanean izan da, Woody Allenek dauka pelikula bat Melinda uste dela, eta dia bi Melinda, eta batak tragedia bat bizi du eta beste batek komedia bizi du eta gutxi gora bera paraleloan doaz. Bueno, elkartzen dira mai baten bueltan, ba, bueno, hainbat, ez dakit zehazke ze diren, baina, bueno, zinemagileak antzerkiko jendea eta bar, eta azten dira, ekintza bat izan daiteke tragedialako eta komedialako bazka berdin, ez, edo amartia horrek eman dezake baterako eta besterako, eta arduan pelikula horrela, unaz, juten da, ez dakit aktore berdinak erabiltzen duen, ez? Eta hori etorri zait, orduan, ez dakit ezagutzen duzun. Momentu nire zakurratzen pelikula eta horren. Eta justu da, erantzun hori nola, nik uste dekintza, bueno, gertaera berdinak diala, baina batek hartu ditu modu baten, da beste Melinda batek modu baten, da beste Melindak beste modu batean. Hori ez da nire galdera, ez? Erratze horren larritasunaren arabera, bueno, bizialdi normal bat ere kontatu liteke, ez? Uh-huh. Nola hartu nuen erabaki hori, o nola galdu nuen aukera hori, o nola aztu zitzaizkien papeak, hiru aldiz, ez da izentreatzia, baina klik, esan ere, ez jakintasun puntu horrek igual pitxta eman lezakela. Gidoiaren munduan ez jakintasuna da aurroneko arauetako bat ez da kulebroietan funtzionatzen duena da beti behar du zerbait ikusleak badakiena eta protagonistak ez. Eta orduan zu jabetu zaitezke bere errakuntzaz, baina bera ez da jabetzen. Eta horrek ematen dio ikusleari botere sensazioa, ahi, ez? Koitxaua, nola, indekori. Baina alderantziz, ja, kulebroietatik kanpo, edo kulebroiet honetan ere bai, importantea da egotea zerbait, protagonistak badakiena, eta ikusleak ez. Orduan, horrek oreka lezake harreman hori ere. Bueno, baina ikasketa bat atera dugu historia honetatik, Kristina. Zinemaldi honetan, ba, filma batera joaten bazarete eta loak hartzen bazaitue, lasai. Historia polit baten hasiera izan daiteke. Berri saiatu eta bigarren aldiz loak hartzen bazaitue, interesgarriagoa izango da. Beraz, norbera ezagutzeko, ba, lapsusa asko esaten du gure buruari buruz, ezta? Kusturikaren memorietako liburua, gomendatzen dizuet, ikaragarri politia dalako, izenburua da, eta nik izenburuagatik hartu nuen, geore zine zuzendari gisa ere estimoan dut, baina azalan agertzen da beak bere hitu itxurarekin, nola zigarro muturra auker hemen hauan, beltz-beltza, eta izenburua da, nun nago historio honetan, memoriak. Nago. Bueno, gomendio ezin hobea, gurea... Benetan, zora garria. Honetan usteko, galderarik ez baduzue, bengoz, zarete ausartuko? Ez dela gu bagoaz. Baina, bai, mesedez. Igual ordu hontan egiteko, igual sakonegia edo zabalegia izan daiteke, baina igual hola, momentu batean komentatzeko, uste dut, ez dugula dudan jarri edo iruditzen zaigula oso normala jendearen biografiari buruz pelikulak, novelak edo edozein gauza egitea, baina ez dakit zergaitik egin behar dira. Esan nahi dut, niri gustatzen bazait Jimi Hendrixen musika, ze inporta zait norekin oheratu zen edo nun jaio zen edo beraitak jotzen zion edo ez, edo ez dakit zer, eh? Eta ze importantea bihurtu den, ez dakit 20. mendean batez ere, ez? Idazle hau norekin ibiltzen zen eta bestea, igual obra baino gehiago inporta zaigu biografia, ez? Eta zergaiti da hain garrantzitsua. Bueno, nik hola usten dut, da, zueri zerbait piztutzen dizuen, edo ez? Erronda azkar bat, mesedez.
Hombre, argi dago, arrazoi komertzialak direla medio. Ruperre kantatzen duen bezala, ez, hor badago zerbait. Ezaguna denean novela bat, ezaguna denean personaje bat, hor filoi badago, ez? Horren jarraitzaileak asko badira, horiek zinemara erakarri daitezke. Hortan arrazoia baren dituke ez. Egia da askotan, bueno, bizitzak kotileo ez aparte, esplika ditzakeela artearen burubideak ere, ez? Hau da, zergatik egiten zuen hori, edo zergatik zen hain ona, edo hain txarra, edo hain tormentatua, edo hain zoriontsua bera, ez? Eta nahi personalki, bai naiz, Basquiatekin eta bilatu dugu, osea, besteak beste gaurko saioa, eta Basquiat bazen persona bat, bere bizitza eta bere lana, oso batera bidizi zituen, oso modu radikalean, ez? Halako eran, non bere lientzoa ziren, bere diarioak, eta hori esplikatzeko, ba, behar bada, ba, ez da nahikoa lientzoari begiratzea edo lientzo ondoan dagoen argibidetxoari, ez? Igual, bai eskatzen du narratiba bat, zinematografikoa edo nobeleskoa, ez da? Alde hortatik, izan lezakete zentzu gehiago, ez dakit. Bai, niretzat ere, Wallace-en kasuan gainera gero, itzulpena hasteko eta behin irakurla bezala kuriositateagatik eta morboagatik edo kotilloagatik. Baina baita ere, ez hainbeste filma, baina biografiak asko balio du obra bat itzultzeko zenbat eta hobeto ezagutu autorea, ba, orduan eta hobeto ibiliko, orduan eta koltsoi amultxuagoa biko ezu azpian. Eta egin miren kasuan niretzat bai gertatu zitzaiona oso adierazgarria delako garaiena eta ez delako, bueno, egin miri gertatu zitzaion, baina ikusten da, eta horban niretzako arantza txo bat edo nik buruan euskan ideia batzuk argitzeko balio izan di, baina kasu hortan galdera bat dago, ez da besterik gabe bere bizitza bazeukan bukatu zen modu batean, ba, bueno, teorian etzena horrela bukatuko, ez, normal joan izan balira gauzak edo beste modu batera joan izan balira, orduan bai hortik. Eta ni bukatzeko esango nuke, irakurri dudan beste autobiografia politxoietako baten King Vidorren nian, haren bizitza ere, genial, tambiak nola kontatzen duen. Momentu batean esateu, gizaki ororen inbiarra da saiatzea jakiten zer dan eta zer dan bizitza. Beak esaten duen, bi galdera horiek korrelatiboa dira, bata bestearekin eman behar dira, derrigor. Eta esatu, nire kasuan bizitzia da pelikula bat ikia, esaten du horrela. Edo zein, oza, martxan jarri, abiatu eta gelditxu. Eta jakin bihar, preste hon bihar, jakiteko noiz iritsi dan sega garaia. Baina gure egin biharra da jakitea zer gean eta zer dan bizitza. Zinearen bitarte ziten du behak. Filosofo batekin? King Vidor, amerikarra eta oso amerikarra, eta, ez, baina refleksio gina du. Pelikula itxeko, pelikulaen bidez ziten duela, pelikula egitea bizitzea dela. Bizitzea, kontatzea. Ez, baina, takitxe. Ez baduzu galderarik egiten, nik beste aipu literario bat egingo dut, eta hori arauen kontrakoa izango zen. Beraz, eskerrik asko berriz ere hiruroi etortzeagatik, badakit zuen esposizio publikoa bi beste lerro bat egotzea ez dela inoiz erosoa, eta, bueno, irailean gauza asko daude egiteko bai zinemaldian, bai kanpoan, eta zuentzat ere, ba, tarte bat egiteagatik. Berriz ere eskerrik asko eta bihar arte nahi baduzue. Vale, eskerrik asko zuri. Bai, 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 bai.